Andoainen. Umetatikan, etxian, ama hizkuntzahet, dana, bai, gile eguneko euskalduna bai. Ni saiatzen naizena Andoainen euskara aparte ikasi duen launekin, bai tabernaio kale giroan, beti euskara pazientzi gehixokin hitz egiten eta mantxoxio behek bai animatzeko erabiltzea. Bat hizkuntza beha, baina azkenean folkloriakin lotua dagoen guztia beti oso zaldiak izan du behago bai. Konpromiso bat hartu behar luekela gutxinez saiakera bat iteko, bai errespetuagatik eta behiek bizidian herrian kulturan parte dalako. Andoain bezalako herri batek euskaldun hiztun asko dauzka, baina uste beste mezi ditula. Eta hortik aurreko esfortzua ja herritar horiekin behar dutela ez guk.